Kaixo, zinemazale, hau iso duzue Zurriolako butaka. Zinemaldiko, euskarazko telebista saioa. Dagoeneko astea aurrera doa eta gogorarazi behar dizuegu, hau bost edabideren artean elkarlanean osatzen dugun saioa dela. Hain justu, berria irutsuluko hitza Gaztezulo zinea ataria eta 11 telebistak zehazki. Irailako 26, astea artea, zinemaldia aurrera doa eta bide beretik goaz gu ere helmugaraino. Gaurkoan, Elkarrekin Together dokumentaleko bi ordezkari izango ditugu segidan gainera, batetik Igor Otxoa zuzendaria eta ekoizlea eta bestetik Xabier Agote protagonistetako bat eta Albaolako kide ere badena. Baina bestelako kontuak ere izango ditugu, beti bezala, bideoak eta bestelakoak eta noski, kritikarien solasaldia ere gaur ere izango dugu eta gaurkoan beste bi gonbidatu. Mikel Garzia Argiako kidea eta bestetikan Goienako Imanol Gallego. Eta bukaera aldean ere, gonbidatu berezi bat izango dugu. Ez dizuego argituko gehiegi zein den, beraz hori jakiteko saioa ikusi beharko duzue. Horretarako, oberen ahaztea dugu, eta beraz, has dadilela, zinemaratoia. Pari bat. Kaixo. Kaixo. Bueno, Euskal Zinemaren galan, gaur iluntzean aurkeztuko dute Elkarrekin Together izeneko dokumentala. Ezagutu nahi dugu pixka bat zer den, abentura polita ere kontatzen duelako lan honek. Eta horretarako, gurekin ditugu aipatu bezala oraintxe, bi ordezkari ez. Batetik an Igor Otxoa, kaixo Igor. Kaixo. Eta batetik an Xabier Agote, kaixo. Kaixo. Egunon, bidei. Eta tira, badator aurkezteko unea, beti bezala esaten dugunez, eta ez dakit gogori baduzuen, pentsatzen dut baietz. Eta emaitza ere jakiteko gogotsu egongo zarete, beraz. Nola aurkitzen zarete estreinaldiaren atarian? Bai, azkenean, hainbat eta hainbat hilabete urte, esan dezagun, eta lantalde handiak egindako lanaren ondorioz, gaur aurkezten dugu, eta betiko nerbioak, azkenean ordu terdian, jendearen eritziaren zai, eta nik uste beti momentu honekin amesten genuen, gogo handia genuen, da, konturatu gabe ere iritsi da. Galan aurkeztea aukera ona da, hau da, leku eta garai eta egun, nahiko aproposa da, alako lan batera erakusteko. Bai, gainera, badago berezitasun bat, guk lantalde berdina, Elkarrekin Together-en lanean ibili ginean lantalde berdina, guain dela bost urte, Pura Bida orkestear geunden, eta galan, Euskal Zinemaren galan orkestekoa zen, baina justu egun horretan greba orokorra sortatu zen. Eta suspenditu egin zen, emanaldia. Orduan, arantza hori sartuta genuen, eta gaurko orkezpenarekin niretzat, sektoreko jendearen aurrean, hainbat jende esanguratsuaren aurrean orkesteak, bestelako balio bat dauka erantzia bai. Xabier, zurekin goaz, izan ere, oker ez bagaude, bestela zuzendu, Ameriketako Estatu Batuetako Maine irian izan ziren ikasketa batzuk egiten, eta bertan zeundela, Placentia izeneko uarte batekin loturiko zerbait topatu zenuen, zer da zehazki Placentia? Hori pixka berandua etorri zen, egia da, ni gaztetxo nintzala, araju nintzala, nire ikasketa burutzea, eta beti interes berezi bat izan den lurralde horrekin. Azken finean, guk Euskal Baleazaleen eta Bakaiuzaleen historia lotzen degulako Kanadakin, eta hau da, estatu batuetako estatu bat Kanadakin muga egiten duena. Beraz, nahi beti jakimina piztu dit, haber lurralde horrek ere gure historiaren lekuku izango tezan, ez? Eta, handik urte batzutara, liburu batekin nuen, eta horra aipatzen zen, historia liburu bat zen, eta horra aipatzen zen nola Maineko kostaldera iritsi zenean lehen esploratzaile inglesa 1602an, behak ikusitako aurreneko gauza izan zen euskal txalupa bat, ez? Eta indiarrekin, indiar tripulazio batekin, europarrez jantzita, hala deskribatu zuen bere kronistak, eta indiarroiek aipatu zioten batetik Donibane Lohizuneko arrantzaleekin egon berri ziela, eta ere bai Placentia izeneko leku batetik zetozela, ez? Placentia da euskal leku izen bat, batzuk Plentziakin lotzen dute, Placentia de Armas ere badago, Soraluzen. Kontua da, Terranovako hegoaldean badagola Placentia izeneko euskal arrantzagune bat oso ezaguna zana, Terranovako hegoaldean. Baina hau gertatu zen,
distantzia hundira egoaldera. Eta nahi beti atentzioa ditu zian zeatikan Gosnoldek lotuko ote zuen aipamen hori Terranovako iparraldeko plazentia horrekin, ez? Handikan urte batzutara aukera izan nuen Menego kostaldean nabigatzen ari nintzela ba deskubritzeko irla txiki bat, biztanleri gabeko irla txiki bat, plazentia izenekoare bai. Eta orduan argitxoa pestu zitzaidan esan nun hau da zalantzari gabe indiarrek aipatutako lekua eta ez bestea, ez? Orduan guretzat hori importantea izan zen, ze esan genuen behira, orain aukera daukagu euskaldunen itsas historia estatu batuetan bilatzeko. Hor datu bat badaukagu, badaukagu leku jakin bat, eta horrea jutia erabaki genuen, albolatikan, arkeologo talde bat junginen. Bai, induzketa batzuk egitera. Hori da, induzketa batzuk egitera. Hango ikerlariekin batera, batetik estatu batuetako arkeologoekin, baina gero ere bai Kanadatikan etorri zian pare bat, adituak direnak euskal historian, eta denen artean elkarrekin together, hor ere bai, ez bakarrik ba 16. mendeko testu inguruan, ze euskalduna bereiztu zian izan zialako garai horretan bakarrak hango indiarrekin ba, elkarlanean aritzen, hor ere bai, handikan datorren elkarrekin together, baina gaur egun ere bai, 21. mendean euskalduna berriz jungerara hangoekin gure historia hori bilatzera. Eta justu beharra ikusten zenuen aurkitutakoaren ostean eta bila eta ibili eta aurkitzen zuen historia eta informazio horrekin dokumental bat egin bertzela. Bueno, kontua da bai, gu 2000 eta aurreko aldiz uste 2008an junginela, nitala, bueno, lagun bat eta bilok, gero 2004ean, 2014ean albolatikan beste taldetxo bat junginen eta han aurkitutakoarekin erabaki genuen berriz itzultzea, baina no indikan talde koskorrago batekin, ez? Eta hortan ere ginela, ba, Igor eta beste batzukin ba, topatu ginen estatu batuetako Boisiko Euskal Jaian, hor astebete pasa genuen elkarrekin together bizitzen. Eta hortik handator, ba, bueno, ni handikango atzen ez zuzenean induala meinera, eta bueno, ba, interesa piztu zitzaien, zorionez, eta erabaki zuten ba, gure lanarekin ba, filma hau egitea. Eta guretzat oso aukera paregabea izan da, azken finean, buzertan gabiltzan erakusteko. Hori da, ez? Ba, gizarteratzeko gure lana eta argi bat jartzeko ba, estatu batuetan gauzatutako euskal historia horretan. Uh-huh. Igor, hain justu noiz iritsi zitzaizuen zuei edo noiz iritsi zitzaizuen ba, proiektu hau garatu eta dokumentaleran jasotzeko aukera, ez? Bai, ba, Xabik aipatu bezala Boiseko aste horretan izan zen, ondoren bueltan ba, bueno, ikusi genitun ze aukerak egon zitezkeen horren inguruan, elkarrekin together elkarte bat sortu zen, ez bakarrik proiektu honi begira, baizik eta bueno, urrats gehiago eman nahi ditu etorkizunean, eta bueno, bultzatu nahi du gehien bat ere elkarlana ba, bueno, diasporarekin eta bestelakoekin, da hori izan dadin bere lema edo. Eta bueltan ba, horrekin hasi ginen, finantzaketa bilatzen, eta gila da, nahiko produkzio berezia izan da zentzu horretan, hainbat eta hainbat laguntzaile egon direlako enpresa mundutik. Eta normalean ez da hainbeste gertatzen hori, zineman gutxitan ematen da, gehien bat hainbeste eta hain desberdinak diren enpresak babestea. Kooperatiba pila bat sartu dira, bestelako enpresak ere, baita ere instituzioak, orduan baita ere horretan ere modu berri bat izan da lan egitearena eta produkzioa gauzatzearena. Eta nola izan da posible ekoizpen mundura erakartzea horiek, interes berezi badute gai honekin? Bai, nik uste, esan bezala, proiektu hau beste bai, esparru zabalago baten. Bai, dokumental batera bai, mugatzen. Lehenengo urratsa da, enpresa horiek lehenengo urratsa hau babesten dute, baina bai, honen atzean badago asmoa, ba, bueno, elkarrekin lan egitearena, sustatzea, elkarlanean abiatzen diren proiektua, gure herrian badaude horrelako hainbat eredu, baina badaude aurkakoak ere. Eta horregatik irutzen zitzaigun polita, proiektu honekin hastea irudikatzen duelako beste mundu bat posible izan zela, eta euskalduna protagonista izan ginela, Xabik aipatutako indiarrekin egindako parez pareko harremanetan eta elkarlanean. Eta gure eredu hori guretzat da etorkizunerako nahi duguna ere. Eta nik uste mundua jozuela beste eredu batetik, baina berreskuratu behar ditugu horri inguruko guztiak. Eta gu protagonista izan ginen horri argia eman nahi diogu, uste degulako gainera, etorkizunerako ere nolabait bidea markatzen digula edo argia ere jartzen digula bidean, ezta? Angel Oiarbidek zenbateko eragina laguntza eskaini dio proiektu honi, zen tartean ere ibili dela, uste dugu? Tartean baino buruan, izan da dana, esan dezagun,
Xabi Lagote eta Alberdi izan dira espedizio mailan burua jarri dutenak, eta Angelo Jarbide izan da proiektuan eta produkzioan burua jarri duena eta buru belarri gondena. Aipatzekoa da, nik uste dut, elkarrekin tugeder hau oso formula ona da, ze, bueno, Albaolako kideek daukaten grina, motivazioa, kutsakorra da, eta Angel Lojarbiderera berdin, ordua, ba, bueno, horretatik ezin zen gauza txarratera, eta bueno, nik uste guztiontzat oso esperientzia baliagarria izan dela, eta espero dugu ere etorkizunerako baliagarria izan da dira. Nahi hori Xabi ere galetu harri, ez? Lojarbideren parte hartzea inplikazioa proiektu honetan ere lagungarri dela, ba, Albaolatik egiten duzuen lan horri ere bultzada eman, eta bestelako proiektu hauek esaten ere garenak pixkanaka aurrera eramateko. Bai, azken finean hor dabil Angel beti parte hartzea bultzatzen, eta nik uste Albaolakin fijatu zala, ba, gure formatua ere oso parte hartzea bultzatzen duena dalako ere bai, ez? Eta bueno, bai bere proiektua eta bai guria bilak oso dinamikoa dira eta hor ustartzen dira, nunbaiten berak adierazi zian bere asmoa zala, ba, gai bereziak bilatzea Euskal Herrian, ba, nolabait giro edo aro berri honetan, Euskal Herria bizitzen edan aro berri honetan, ba, bueno, ikusten zuen, ba, behartziala proiektu batzu pizgarriak izan daitezkenak, perspektiba ematen dutenak, ba, nolabait bide berriak jorratzeko lagungarriak izan daitezkenak, eta bueno, ba, Bea oso entusiasta da, gure bai, eta bueno, hor egia esan, ba, bere alapiztu zen txinparta hori, ez? Eta maitza izan da, ba, film hau, eta nik espero dut, ba, bueno, ikuslearen gustoko izatea, azken finean, gure lana, guk egiten dugun lana, herrigintzatik ere egiten dugu, batez ere, guk ez genuen bat ere begionez ikusten, ba, Euskal Herriak gai honei buruz zeukan ezjakintasuna, alegia jendeak ez du, nik uste euskal gizarteak oso gutxi ezagutzen duela bere itsas historia, zoragarria gainea izan dana, eta hori da Albaolaren lana, da gure itsas historian argi bat piztea, ba, oso lagungarria izan daitekelako, azken finean, ba, herrigintzari begira. Eta zubiak ere egitzeko ere. Egia da dokumentalak badituela, ba, bueno, hainbat pizgarri mamia beraz aparte, irudiak, ez? Okeraz bagaude droneak ere erabilitzen dituzen irudiak hartzeko, eta azkenean eman duzuen kolorea, eta hori asko zaindu nahi izan duzue, historia hau ere behar bezala aurkezteko. Bai, azkenean, bueno, lauka formatuan grabatua izan da ere, erabilitugun ere, ba, bueno, baliabideak alde batetik, ba, drona ipatu bezala, sliderrak ere, urazpiko kamarak ere badaude, espazioa bera oso ikusgarria zen eta oso zinematografikoa. Iaia plato bat bezala zen irla, guretzat alan egiteko, baina realitatean. Eta bueno, irlatik ere kanpo egon dira ere, ba, bueno, azterketak, espedizioa zabaldu da, eta beste arlo batzuk ere ikutu ditu. Ez da izan bakarrik espedizio arkeologikoa, baizik eta askoz ere zabalagoa izan da ere, ez. Baina bai, bueno, ba, ikusten genuen estetika asko zaindu nahi genuen, eta nik uste dut hori bai adierazten dela, eta bueno, oso argazki polita dauka. Gaizki dago nik esatea, baina benetan oso polita dauka. Eta garrantzitsua izan zen ere, bakizu, errealitatearekin lan egiten dezunean, beti dago arriskua jendeak nola reakzionatzen duen kameraren aurrean. Eta horretan, ba, bertako Albaolako kideak eta kide estatubatuar eta kanadiarrak oso modu naturalean jardun dira. Eta hori kristona da, ze horrek ematen dio benetan sinesgarritasuna eta errealitatea hori izan da. Ez da egon, kamerak ez du alteratu hori nola baita, ez? Momentu puntualen baten, ba, bai sentitzen, baina ni tokatu zitzaidala nomadaken adibidez, nomadaken egotea bestaldean, ostras, batzutan ez da erresa, eta hori ikustet ere eskertzekoa da, bueno. Naturaltasunak ematen diola ere balio garrantzitsu hori zalantzari gabe. Zubi epatu duzu, baina xo ere galetu hori guzen, dokumentalen ikusten zaitugu hizkuntza hainbat da hitz egiten, bai euskaraz, ingelesez, frantsesez, giroen onean ere hangoekin, Ameriketako Estatu Batuetakoak, Kanadakoak, bueno, hor konplizitate bat ere sortu zen zuen artean eta horrek ere lagundu dizue, ba hori ez, elkartasun hori ere eraikitzen. Bueno, bai, itxas zalea gerenez, itxasuak eraman gaitu mundura eta munduan gure ganatu ditugu lekuietako hizkuntzak. Eta nik uste hori izan zala ere bai, garaioetako euskaldunen klabea, ez? Ba, besteekin komunikatzeko gaitasuna izatea,
guk ere bideo hortatik jo dugu eta azken finean gure itsas historiak leku horietara eramaten gaituelako ere bai. Orduan orain garai global hontan, ez? Globaltasuna asko aipatzen dala, ez? Kontutan hartu behar dugu hori sortzen lehena izan zela Elkano. Be izan zen munduari bira ematen lehena, beak eman zion munduari dimentsio globala, euskaldun bat, eta hori etzan izan nolabait stripu bat edo inundik etorritako zerbait. Hori izan zen garai hortako Euskal Herriko testuinguru naturala, garai hortan euskaldunak ohituta zeuden munduarekin, eta esango nuke bakarra ziela prest zeudenak munduko edozein lekutako edozein erronkari aurre egiteko prest zeuden. Eta ni oso itsas historia zalea naiz eta benetan egia esaten dizue garai hortan ez dago parekorik. Euskaldunak goi mailako itsas teknologia garatu zuten, itsasontzi hoiekin edozein lekutara joteko aukera zuten eta baliatzen zian aukera hoietaz. Orduan, guretzat, ze esango dizuet, ba, Ipar Ameriketako ere muoiek, niretzat Euskal Herria dia ere bai. Gainea, Euskal toponimoa daudelako, leku izen asko daude, oraindikan mantentzen direnak. Bai, bai. Ez ditut orain aipatuko, baina filmean agertzen dira, ez? Eta bertakoi galdetu, eta zer esan nahi du, edo, ba, aldakizun hondikan datorren izen hau, ez? Eta bertan bizi izan jendia zan, leku hoietan. Ba ez dakigu. Eta badakizute hori Euskal Herritikan Euskal izena dela eta Euskal zer Bask esaten zuten, ez zekiten Bask zertzan ere, ez? Igual batzutan pentsatzen dugu ezagunagoa gehala. Ba ez, eta hori da harrigarriena, ez? Historia hori, ez? Netzat historia guztiz epiko hori, ba ez degula erabiltzen ba gure gaur egungo erronkeetarako, ez? Ba, bueno, ba hori da gure lanaren helburuetako bat. Da argia jartzea gure arbasoen itsas historia harrigarri horretan. Bertako biztanleek ez egiten, baina han izan zineten azaltzeko eta orain badakite behintzat. Bai, ez batez ere hango ikerlariak, gure ikerlari hoiek, arkeologoa dira gehienak, hor pasa dute bizitza osoa industen. Ehundaka irletan, hor kostaldea dauzka, hori da kostalde horredakan ezaugarri nagusitako bat, dia irla asko dituela. Eta hori ibili dia induzten, eta aurkitzen zituztenean garai hortako aztarnak, europearren aztarnak, beti automatikoki jotzen zuten edo frantsesa edo inglesa izan bertzuela. Kontutan hartu gabe gure euskaldunen hipotesia, ez? Hipotesirek ez zegoen. Eta orain badago, orain badakite, orain beste begi batzukin bilatu behar dutela. Eta hori guretzat lorpen handi bat izan da. Guretzat hori da oso helburu ederra lortu deguna. Eta bueno, oraindik gure asmoa da jarraitzia. Gure asmoa da ze hori inguru hori oso handia da. Asko dago egiteko eta bueno, izan da dilla film hau, Euskal gizartean ba interesa piztuko duen txinpartatxo hori, ez? Izenburuak bera dien bezala, elkarrekin lan egiteko borondate hori azpimarratzen da. Eta, bueno, funtsian hori da, jasotzen duena lan honek ere bai, elkarlana beharrezkoa dugula. Era bat, azken finean guk elkarlanean lan egin dugu iaz, baina elkarlanean aritzen zian gure arbasoak kostalde horietan, ez? Eta hori oso importantea da, hori izan da euskaldunek izan duten garaioetan, mende horietan izan duten ezaugarririk nik uste nagusiena, ez? Edo zeinekin elkarlanerako prestutasuna. Eta batez ere indiarrekin, bakizu, europear askorentzat indiarrak ez gauzak ziren. Etzian, batzuentzako, etzian ez da, oza, azpi gizakiak bezala ikusten zituzten. Gizakiak ere, basatiak ere, dala ikusten ziren. Orduan, argi dago euskalduna, ez daki, kultura txiki batetik gatozelako edo gure arbasoek ez zituzten ikusten horrela, ikusten zituzten gizaki bezala eta argi dago abantaila ikusten zutela, elkarlanerako aukera bat ikusten zuten
eta etekin atea zioten horreri, ze industria potolo bat zan, bai baleolioarena, esklusibidadea zutela euskaldunak, bakarrak zielako baldeak izatzen, mendetan zehar, eta gero ere bai, bakaioaren arrantzan, bakaioare oso arrai importantea izan zan, oso ondo konserbatzen zalako garaioietan, kongeladorerik etzegoen garaioietan, eta bueno, hor euskaldunak izan zian erreferentea handi bat. Orduan, eta hori izan zan, posible, indiarrarekin izan zuten konplizitateari esker. Bestela etzan egongo horrelako industriarikan, argi dago. Zalantzari gabe. Igor, elkarlana aipatu dugula, elkarrekin aritzearena, ezuk ere bi bidaide izan dituzu zuzendari lanetan, justu Pablo Iraburu eta Mieltxo Molina. Bueno, nola moldatu zarete hau dena, akaso berak horren ondo azaltzen duen bezala, eta horren ondo adierazten duen bezala jasotzeko dokumental honetan. Bueno, lanean aritu beran bai zuzendariak eta bestelako lantaldea ja aldez aurretik beste hiru proiektotan elkarlanean aritutakoa gera, bai Nomad Teixa, Pura Vida eta Wolsen. Okay. Hau da laugarren proiektua, ni adibidez Pablorekin ere zuzendarikide izan nintzen Pura Nomad Teixan, Pablo eta Migueltxo Wolsen eta Pura Vida, bueno, dana pixka nahasten da, ezta. Egiari zor, Migueltxo da berezko zuzendari esaten diogu eta gu gera gero Pablo eta biok zuzendarikideak. Ni ere zuzendarikide bezala bukara aldera sartu naiz, gehiago hasieratik ez egon horrela planteatuta, baina bueno, egindako lanagatik eta horrela geratu naiz, ez. Baina bai da, elkarlana benetan gauzatzen bada eta bakoitzak aportatzen badu daukanetik eta ondo jokatzen bada, oso positiboa da. Eta hori ikusi dugu proiektu guztietan. Lortzea azkenean, egiten duzun pelikula hori guztioi ordezkatzea eta sentitzea benetan zu nahi zenuna hor isladatu dela. Baina hori gainean lantaldean eginda, zaila da, baina asko zeren ikustet aberatsagoa, niretzat behintzat hori iruditu zait egindako proiektuetan. Eta honetan ere horrela izan da, eta nik ustet ere etorkizunean, oparoa izan daria ere gure arteko lana, eta emaitza gehiago izan ditzen. Baina nabari da, egongo direla proiektu berriak, noski? Bai, egongo dira, ja baditu buruan hainbat, batzuk ere preprodukzio fasean, edo investigazio fasean, eta bai, etorriko dira bai. Ara eixo ere bai galetu nahi dut, ez? Azken batean, goza bada arkeologo egiten duzuen lana, eta zuen informazioaren bilaketa hori, historia ezagutzearen nahia hori, noski, gerora dokumental bat ibegiro, zuzendariekin lan egin behar da, eta hori dena, ez dakit, lehen hori patut dugu era naturalean dena jasotzen dutela, baina nolako izan da zure langile, kasunetan, beraiekin lan egitea, zuzendari hauekin lan egitea, nola moldatu zineten? Ba, behira, oso ondo juntzan, azken finean, arajuna horretik gan ez dakizu nola izango dan, ez? Eta hor dago beti zalantza hori, egia esan zora garri junda, eta, bueno, nik usteet arte berezi bat dutela erakutsi dute, Igorrek aipatzen duen naturaltasun hori, ez? Gu ez gara aktoreak, ez da, izan da naturaltasun natural bat. Nik usteet hor zuzendaria lortu dutena da gu ezkunturatzea bereien presentzia horretaz. Ez zeuden urruti, hor bertan zeuden, baina ez dakit nola gu ez ginen erreparatzen haien presentziarekin, gu lurrari begira egoten ginen gehienetan, zuloak egiten, buru belarri, oso konzentratuta, eta nik uste alde horretatik ere bai horrela ondu zuela, ez? Horregotea misio batekin, eta ez genuen bestelako kezkarik. Orduan, egia esan, esperientzia zoragarria izan da, gero nik usteet horretik naturaltasun hori, ez, ikusten dana filmean handikan dator, giroa oso nadi izan zalako. Bueno, esperientzia zoragarria aipatu duzu, espero dezagun, gaur, eta gaurkoan ez badera aurrera begira, dokumentala ikusteko aukera duenak, esperientzia hori ere bai jasotzea, historia ezagutzea, eta gerora ere, historiari, garrantzi hori ematea, ez da? Bai, zen ikustet, zuzendariak izan duten meritua izan da, gai honekin zerbait erakargarri egitea. Azken finean, claro, ez da akziodun gauza bat. Hau da, gauza nahiko motela, estetikoa, baina filma ez da bat ere horrelakoa. Filmak txispa badu,
eta bueno, ni horrekin oso kezkatuta nengoen, azken finean ikerlarien lana, zientzialarien lana, gauza hoe, ba bueno, ba ez dia James Bond, ez? Ordon. Baina bueno, ni oso pozien nagoen emaitzarekin. Bueno. Bai. Esan bezala, Euskal Zinemaren galan ikusteko aukera izango dute gaur bertaratzen direnek eta aurrerantzean batira. Ez dakit gerora beste lekuren baten estreniatzeko aukera izango duzuen, pentsatu duzuen, aukerari baden? Bai, azkenean nire ipatu bezala, elkarrekin tugu derrek baduk asmoa ere diasporarekin lan aiteko eta proiektuak beti ere hor daukate begira da. Honetan ere eginda, lanketa handia eginda gehien bat estatu batuetan, baina baita bestelako euskaletxetan ere, eta hor urrian egongo da, bueno, bere momentuan abisatuko dugu, baina egongo da proiektzio lanaiko masiboa. Aha. Eta ondoren azaroan zinematara iritsiko da filma, eta aukera egongo da hainbat lekutan ikusteko, beraz horren berri ere emango dizugu iristen denean. Bueno, ikusuko dugu ea harrera politia duen, hori opa dizugu behintzat, ea aurkezpena berbezalakoa den, eta eskerrik asko gurekin izategatik. Ba, eskerrik asko zuei. Bai, mi esker. Eta zuekin batera, justu, gaurko Euskal Zinemaren galan, bada beste protagonistatako bat, hain justu zinemira saioa jasoko duena, Juan izeneko muntatzaileak jasoko du sari hori, sare berezia izango dena, eta tira, bere ibilbidea zere jakinei dugunez, hemen txu duzue bideoa. Salvador. Está por llegar, porque ahora empezamos a ver al resto de las víctimas. ¡Le voy a matar! ¡Hijo de puta! ¡Quieto! Bien, si Pablito quiere el coche, habrá que hacer un esfuerzo. Que trataba era de hacer la mejor película posible de la mejor manera posible. Hemen jarraitzen dugu Zurrolako Butaka saioan eta bereki ikusi duguna Julia Juaniz, ondo esango du azkenik izena, behar den bezala, muntatzaileak zinemira saria jasoko baitu gaur iluntzean, baina segidan kritikarien solasaldia dugu, inoiz baino azkarrago, eta badakizuenez, filmeak ikusteko zorta duten gure kideek, bara eta ona ibiltzeko aukera dute, eta tira, bereikin hitz egiteko aukera izango dugu, gurekin gaur ditugu bi gizon, normalean mutiletan eska izaten ditu, baina tira, konformatuko gara, Miguel García, Argiako kazetariarekin, kaixo eta ongetorri? Kaixo. Emalo Gallego, Goienarako dabilen kazetariarekin, kaixo zure ere bai? Kaixo, zuko zaitu sorteak, haula, Madareka ziue batzutan bada, filma ikusteko aukera hori, zaskotan ibiltzez arteti bestera eta beti estia gauzak hain borobilak eta hain politiak izaten. Sufritzea ere tokatzen zaizu, pixkat, beraz. Mikel, bueno, aipatu behar dugu, filmak dagoeneko, zuen motxilan dagoeneko hainbat pilatuta izango dituzuela, baina beti zaila izaten da, nabar mentzeko batzuk aukeratzea, beraz, zintzuk izan dira orain arte gehien gustatu zaizkizunak. Bueno, zuk esaten duzu bezala zaila da, ez? Hainbeste zehaztea, ze pelikula asko ikusten ditugu, egunean hiru behintzat bai, orduan, bueno, badira batzuk ez, baina, bueno, nik batez ere ikusten ditut Perlak saia, ze Perlak saiekoak ari naiz kritika egiten argiarako, eta gero sail ofizialekoak ere batzuk jarraitzen ari naiz. Eta Perlak saiari dagokionez egia esan oso pelikula interesgarriak ikusten ari naiz eta denek badaukate zeozer nabarmentzeko modukoa. Beraz, esan nahi du,
perlak zerbaitetik ere badirela eta ondo aukeratu dituztela aurten. Bai, azkenean da beste festival batzuetatik datozen pelikulak, ez? Mira. Ba, horta hoietan ja arrakasta izan dutelako eta berme bat badira eta egia esan berme hori gero ziurtagiri hori ikusten da benetan horrela dela, ez? Kalitate handiko pelikulak ikusten ari gara, ez? Call Me By Your Name izan daiteke bat, Koreedak ekarri duena, bat baino gehiago aipatuko nituzke, Custody eta bueno, oso pelikula interesgarriak. Baina bereziki bat edo batetik hirura zenbatu barko zen idu gehien gustatu zaizkizunak, zeintzuk izango lirateke eta kontatu zergatik. Bueno, ba, bira, adibidez, atzo ikusi genuen, ikusi nuen, 120 pultsazio minutuko pelikula frantziarra, Kanesen ere saritua izan zana, eta egia esan asko gustatu zitzaidan. 90-ko hamarkadara garamatza pelikulak, eta bueno, kontatzen du azkenean iesak, ez? Iesa jende pila bat hiltzen ari da, garai horretan, eta bueno, ACT UP izeneko talde aktivistak ba, egiten du borroka pixka bat, ba, laborategi farmazeutikoak presionatzeko, instituzioak presionatzeko, ba, iesaren gaia dela eta borroka horretan, ez? Orduan, bueno, ACT UP benetan existitutu zen talde bada, horretan oinarritzen da pelikula, eta justu horrexegatik da oso interesgarria, ez islatzen duelako oso ondo, bueno, talde aktivistaren barruko ba, eguneroko jardun hori, ez, edo dinamika hori, ba, asambleak, iritzi kontrajarriak eta botere borrokak nola kudeatu, ze dilema izan ditzakezun, ez, ba, zer egingo dugu, ekintza impactante eta ikusgarri bat edabideak erakartzeko, edo hobeto eduki sakonago ez eta politiko ez betetako mezuak helaraziko dizkiogu gizarteari, ez, eta horrelako asko, orduen, interesgarri dut zei baita ere, ze uste, hemen herri mugimenduetako jendeari gomendatuko nioke, juteko ikustera, seguraski batetik islatuta ikusiko dutelako beraien burua gauza askotan, eta bestetik lezio oso interesgarriak atera ditzaketelako. Aldi berean, bai barkatu, ez aldi berean aipatu nahi nuen, ze hori parte bada, bestea da, iesa dela azkenean protagonista, orduan kontatzen zaigu, ba, iesa jota dagoen pertsonaia baten gainbehera, eta nik uste dut, pelikularen gakoa eta funtsa dela, justu, ba, oreka hori zein fin arilkatzen duen, ez, batetik borroka bizia, iesako aktivistarenak, eta bestetik, ba, iesak uzten dituen ondorio lasgarriak, ez? Ba, ez da, epatu nezen hori, nik uroko nabezatia, gainera, bueno, ba, Frantzia eredu garrisa izan dela, Europa maian, bueno, ba, iesa, eta esango nuke, ba, bueno, ba, seksuakin ezekusia duken, gaixotasunak eta tratatzerako orduan ba, aurrekari bat izen zen, beti gonda pauzu bat aurrera hau, bertan bueno, ba, kondoiak eta bertan asko hitz egitea kondoien inguruan ba, doan emuten zuen toki askotan, eta olako aktivistek, olako taldiak ze aurrera pauzuen zabien, Frantzia izateko, Europa mailan eta beti estatu batu begira olako hauzetan aurrera txua hau dauzelako, bueno, ba, zelako ba, ba, faro bat, argi bat izan zela gainontzeko estatuen dako, eta berak izan dako danak inadoz nau, zora garrisa, bai. Nik izan behar daukat, nire zinitzala ja 150 bat minutu diela, eta uste dut, bosgarren minutuan ja nire malkuak agertu jaten, eta hortek aurrera ja negar bestek ez nagoen egin, igual gertu daukaten kontu bat dalako, baina gomendagarri xabenetan. Jarretuko dugu Miguelekin. Zeren, bueno, sail ofizialera ipatu duzu, sail ofiziala ez da perlak bezala, han badator zer ikusia, eta beti ere, ba, bueno, aukeratzekerako orduan, ez dakit zuri zeintzuk egokitu zaizkizun, baina orain artekoetatik zein nabarmenduko zenuke? Bai, bueno, nik esan behar daukat, sail ofizialeko pelikula guztiak ez naizela ikusten ari. Baina ikusi dituen artean, ba, handia, pentsatzen dut hemen ja aipatuko zenutela. Bai, zerbait bai, ez gehiegi, ez gehiegi, baina zerbait bai. Zertxo bat bai, seguraski. Baina ia da, asko gustatu zaidala. Osea, gauza bada, produkzio aldetik eta teknikoki eta ez, dauzkan zailtasun nabarmenak, baina hortik haratago niri pelikula asko gustatu zait, historioa gustatu zait, gustatu zein nola egon kontatu eta ze ikuspegitatik, ez? Eta bueno, etengabe aldatzen ari den mundu horri nola egiten dioten aurre anaia batek eta besteak, baina gustatu zait baita ere garai baten erretratua eta errelatoa nola egiten duten, nola jolasten den mitoaren eta errealitatearen nasketa horrekin, eta zenbat kap eta azpikapa dituen, ez? Zenbat simbologia, zenbat nabardura, horrek guzti dut asko aberazten duela pelikula. Eta nabarmentzekoa baita ere aktoren lana, ze uste bai Joseba Usabiaga eta bai Eneko Sagardoi oso ondo daudela, beraien arteko kimika ere handia dela eta horrek asko laguntzen diola pelikularen emaitzari. Baina lehiakide honen bat ikusi duzu handiari sail ofizialean?
Ba, bueno, Alanis ikusi nuen, gustatu zitzaidala, pixka bat prostituzioaz eta egiten bai. Duen irakurketagatik, ze uste dut. Gordina gainera, ez? Oso gordina, baina gainera ez delako ikuspegi murritza, ez? Edo bueno, prostituzioaz eman daitezkeen estereotipoetan ero hori da, eta topikoetan ez da erortzen. Eta alde horretatik gustatu zitzaidan, baina bueno, ez ninduen hainbeste unkitu, esango eta handia bezala. Gero ikusitu beste batzu baita ere, son cosas de familia edo subrogazioaren gaiari buruz ere bai. Hori aipatu du nahiko nuke, iruditza zait, sail ofizialean oso gai interesgarriak ikusten ari garela aurten, ez? Bueno, ba, prostituzio aipatu dut, baina bueno, orain baita ere, bueno, ez da bai da sakonean gaudenean, ez? Subrogazioaren gaian edo alokatutako amen gaian, ba, bueno, usteet puntu interesgarriak badituela pelikulak, nahiz eta usteet ez duela guztiz borobiltzen. Bukatza dela zurekin, noski, galetzen dizuegu zein nabarmendu, baina batzuetan, atzo adibidez ez, baina beste batzuetan bai galetzen dizuegu bustitzeko eta esateko, ba begira, neri pelikula hau ez zait bat ere gustatu. Bueno, hola, bat ere gustatu ez zaidanik ez nuke aipatuko. Zu zintzu egia zarelako. Ni zintzu egia naiz, politiko kizuzena, ez baina, eske, gaina bat ere ez gustatzeko, nik uste dut pelikula guztiek eta gaina zinemaldira ekartzen dituzuenean badaukatela zeo zer interesgarria behintzat bai. Edo izan dezaketela. Egia da, sail ofizialetik, nik ikusi dituenetatik, flojoena irutu zait el autor, espainiarra, ez nindun konbentzitu, ideia oso nahi irutu zitzaidan, azkenean, ez, bai idazle bat, non pres dagoen pixka bat bere ingurua eta errealitatea manipulatzeko bere liburuaren onbeharrez, baina uste dut nola resolbitua zegoen, ba, niri behintzat ez zitzaidala asko iritsi. Bueno, borduan irauziko dusariren bat. Seguru da. Seguru da. Badakit bat zoazela, zinemara zoazelako, labur badare azaldu, zer ustu, zerbait berezia ikustera zoazela. Bai, horrein ikusiko dut, Borg McEnroe izena du pelikulak, orduan ja pixka bat intuituko zenuten ez, bada Borg eta McEnroe-ren arteko tenis partida baten kronika, bueno, horrela dio behintzat sinopsiak. Eta orduan oso gustora noaz, tenisa gustuko dut, eta gainera McEnroe usteet izan dela oso personaia polemikoa, baina joko handia ematen duen personaia, eta uste dut horrekin pelikula oso interesgarriak egin daitekela, Shia LaBeouf ere badago, eta uste dut aktore horrek ere gauza interesgarriak eman ditzakela, beraz ea zer aurkitzen dugun. Eta guk argian irakurriela izango dugu, ea benetan Mikel Garzeari gustatzen zaion, edo ez, hori ikusiko dugu. Hori da, argian jarraitu. Hori da. Baskarrik asko Mikel, baimena duzu, zinmena joateko, eta imanlo egin gelituko gara, beraz, ondo segi eta animo, azte honetan. Darrin, bai, venga, jo. Eta imanlo, zurekin jarraituko dugu, neba ez du joan zaitezke Mikel, eta esan bezala, ba, zurekin ere ingo dugu errepasotxo hori, ez, zeren, bueno, ikusi barrekoak asko dira, eta nabarmentzekoak batzuetan asko izan daitezke eta berezatzen gutxixeago. Zure kasuan, gehien gustatu zaizkizunak zentzu dira? Nik geiztuan papelengo eta ziko naz Mikelek empatu ditu batzukin, nik komi bai hor nahi behikuz jaukat, pelikula ederra da, batzuk esango, bueno, ba, Lolita mitua, ba, bueno, ba, berre interpretatu itxen dela, baina netako azpurtxo bat kontakizuna naif egisa izan da, oso momentu batzutan gurasu edauken papera, momentu bat, ez dakit, badauz elementu batzuk, igual ez diala guztiz ondo enkajatzen. Uh-huh. Bai, amodio edo desire historio hori bai, erosten dut, bada unkigarrixa da, argazkila hona da, baina igual pertsonaia batzun, ez dakit, marrazkisa ez da inborobila. Uh-huh. Uztut, bigarren izan dauna, egun da hogei horrekin oso adoz, bai, no? Birak izan dauna. Bai, eta gaina nabarmentzeko azpimarra eta bat. Bai, eta nire ustez, bueno, ba, ustote, akaso igual gehiagin izatea, baina nik susmo aukatea Sebastian Ezarixa edo lortuko hauen beste batzun artian, baina, bueno, nire ustez bada pelikula bat jendiak ikusi biharra daukala. Mikelek esan duen bezala, aktivista baza, ez bozu ez hautzen, ba, laroge eta laroge eta margarren amarkadat iesa eta beste eteze batzuk izan zen, izurrete handi horrek zein zabien da zein bagauza eluntzea guen aurretik. Ikutzen da, bebai, autoridadiak zela beste alde batera behitzen zabien, eta hori bat dinuz bazirukin, ba, ez zatorla eurekin, eta badauz elementu asko entierazgarri egiten dauenak, eta gaina kontakizuna oso derra da.
aktoriak oso ondo dauz, nik eske koma puntu gauza gutxi dauka jartzia edo kentzia ja pelikula horri. Baina, negarrez bazten nuna ia film osoa, beraz, bere bada esan guratxu, eh? Atzo, aktoriak ino ditzen, nuele gino ditzen, desatzen jo nuele. Horitzen, negarrez eta jo, bat sentitzu eta ez izu sentiu, ze izan zen guilty pleasure horretxako bat gehiago. Egon dagoi pultsazio esan dugu, ez da? Bai, egon dagoi taupada minutuko. Horria, taupada minutuko. Pultsazio taupada minutuko. Besterik nabarmenduko zenukena? Jo, ba, aipatu ez dugunik? Aipatu ez dozuenik, bueno, handia aipatu dozuen, nik esan auke teknikoki loreakek bide bat ireki zauen, euskarazko zineai, ez euskal zineai, euskarazko zineai ireketan bide handi bat, honek pauso handi bat, erralde bat emun daue Moriartikuek handia filmakin, teknikoki zoragarrixa da, finantziazioan be pauso bat, ze, iru milioi da erdiko finantziazioa lortzia euskarazko filmaten dako da eromena, akaso igual iztoixa batzutan erritmoa galtzen da igual erdi partian. Mentez garaixa da, ekap asko dauz, eta gainera da euskalduna zan enean gauza asko ikuste dituzu, baina kanpotarra zan enean beste gauza asko be ikuste dituzu. Eta bat aipatzeko tan berak ez dauna aipatu, baina koredakin gertitzen az. Koreda hemen Donostin askotan ikusi dugu ba, umoria, edo historizio xamurrak, politxak, gertukuak, ez azona, ai, amona batekin maite mintzen za, edo kisekin bi umiekin, edo beti aukatzuela, kasu enten dator, isa, nire gogorekarren ozten azirako estenak, onjala urte batzuk hemen Eyes of the Devil pelikuliakin, a koreak guztu esal edo japoneko ez nauzeur, eta kasu enten, bueno, ba, etorten da, zer begatatzen da, bueno, iltzaile bat dao, iltzaile hori bada, ez da, familia barruan dao, diru kontuak dao, ez dana oso iluna da, eta ertetzen za pelikulatik esaten, zein eta iltzailea, inorazta doz jartzen, batzuk A, bestioak B, eta gara, koredak ez da euskera zitu egiten, ni japonesa astuta daukat, ba, B galdetu ezin, ba, ba hola, gehitxu biako ga, prentzan artian korriuak iten dianian, ba, bati bestie galdetu, gomenda garrexea, baina hoxe, oza, ondo fan, lasai hartu, goxoko beratzietako ez da pelikulia eta gaurko amabixetarako, besta. Ez. Ez da, ez. Baina gustatu zaitu zirikatzen duelako eta usten zaitu duelako puntu horrekin, ez? Bai, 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 eta horere izan, ba, ba, zinemaren giltza. Bai, eta askotan ikustu zunean, ba, korera, ah, etorreko bere betiko historixa horrek, inetengo da danok, bezarkatzeko guak, ineta flower power, eta... Baina orain ez. Zekasun da, etorrea ilun xamar, etorrea ilun, etorrea gordin, etorrea gauza asko kontatzeko eta erakusteko guakin. Eta bukatzeko, zein sartu duzu zure zinemaldiko zerrenda beltzean, esan dezagun, edo esan, ba, niri hau etzai gustatu. Zuzene izan bian az, ala... Zuzene izan behartzea. Ba, ez dakit hori izaten, orduan ankerra eta okerra izango naz, Fireworks. Ez dauka inungo zentzuk pelikuliak, animaziozko filma da, zale ofizialia, baina lehiaketatik kanpo, hortaz, bueno, ba, ez dauka horoko, ez da, ez da lehenko maila hortan, bai, baina... Bueno, aur zerrendan azpixan dago. Ez da, nulertu, netako ez daukan zentzuik aspertu initzan, momentu batzutan ja bakarne falta ez dakit unikornio batzuk agertzi handik zaltoka eta dantzan tutu larros batekin. Azte zabe ditzen da esan duzu, bueno, ondo, ondo, txoin nora doia. Zaki, momentu batzutan, txoin, loak hartu dinaz eta galdu indio zati bat, zer gertau da hemen, gidoia kaputxo bat, gidoia kaputxo bat erratik, bueno, apur bat ez oso erratikua da, ez dakit duzu kontau bihotzun, amodezko historia badao, lagunak daoz, baina danak korapilatzen da eta bukaren esan duzu. Bueno, ba, igual rezin ezen amez gaizto bat izan da, eta jazta. Baina hori behintzat gustatu bez. Ez hori ez. Eta bukatzeko eta labur, gelditzen diren egunei begira horrendik gala numa eta bitarte baituzulako zer ikusiko, behintzat zinematan, zein filme daukaztu berziki apuntatuta esateko, ba, hau, abe? Hau ez dut iken, ze normalian estrena, datako, estrenu akitzunean itzizteut ja zinemaldi kanpoan dola bestatzu hartza ditut, baina Aronofskin ezke ezin jote txoin, da nik uste dut gazteraz madre izango dela, edo madre, edo ustakit. Madre, nahi, mother, madre izango da, nahi. Ba, bain, ben, la redurak, bueno, ba, madre hoi, ikus, nireako ez dauka inungo balorik, ze gainean antzakitxe kutxe haukat, baina izugarrezko zurrumbilu izango da, Arnoso Zerragen erantzeraku, izango da La Llamada, Leister etorrekoana, Los Habis etorrekoa dana, etorrekoa Dulcea, etorreko dia youtuberrak, etorreko da, egun horretxan arrobak eta horrek gazta guen goia, eta gero nik James Francokin esperantzia haukat. Ea zerrekarreko hauen, James Franco polemikoa eta ina desberdina beba da, eta gero jakitzia, ze beha Hollywooden dago, baina hau zait errolako parakaidazto horretxako bat da, eta ea oinguan, ba, erortzean lurrian edo itxasuan, da bertan itxoten garen da nobeakin, ez dakit.
Bueno, baia, Manolo Gallego, nola bukatzen duzun astea, zorte hon? Nekauta. Nekauta, dagoeneko nekauta ikusten zaizu pixka bat, hori begia da. Eta tira, eskerrik asko. Bai, igual negar egin zenulako aurrekoan filmarekin. Izengo da. Bai, larun bateraino nola eramaten duzuen aste luze hau. Bale, ba, animo zeupe bai, eta ikusiko geha, areton batian, kalian, bai, korrika bat edo bestea. Seguro da, eta pentsatzen du gaian gaur zukere, Ricardo Darín, nen bisita, nola baita edo beste ikusi izango duzula, edo behintzate beratuko zula, Donostia saria jasoko duelako bestea beste, eta justu, ba, bereko lagunek, apestatu dugute soslai moduko bat Darín beraren ingurukoa, eta horrekin txegoaz, kritikaren sola saldeari bukaera emateko. Ricardo Darín Buenos Airesen jaio zen 1957. urtean. 22 urte zituela ekin zion bere ibilbide zinematografikoari Julio Porterren La Carpa del Amor eta Adolfo Aristarainen La Playa del Amor filmekin. Urrengo urteetan iritsi ziren The Stranger, Perdido por Perdido, El Faro eta El mismo amor la misma lluvia filmak. Nazioartean ezaguna izaten 2000. urtean hasi zen Fabien Belinskiren Nueve Reinas, film bikainari esker. Sí, no tengo tanto para confundirme, tenía dos, ahora tengo uno. Pero bueno, fíjese bien, no se confundió. Otra vez con la confusión, no hay ninguna confusión. Mire, mire, tenía dos billetes, ahora tengo uno. ¡Ah! Mire, ahí está, se le cortó la punta. Al billete con el que pagué se le cortó la punta. Hágame el favor, fíjese en la caja, si tiene un billete a que le falta la punta. Ondoren, Latinoamerikako eta Espainiako zinemagintzako film esanguratsuak iritsi ziren. El hijo de la novia, Luna de Avellaneda, eta El secreto de sus ojos. Hirurak, Juan José Campanella zinemagileak zuzendua. A encontrarse con sus amigos, a preocuparse por el otro. Vivía, vivía en el club. Ahí está, es eso, es vivir. No sobrevivir, cómo vivir, en cómo vivir está la clave. Ahora nos traen una miseria y vos pretendés que nos pongamos contentos. Nos están comprando. 2007. urtean, zinema zuzendari gisa debutatu zuen La Señal filmarekin. Martín Odararekin elkarlanean, eta aurten ere berriz aritu da arekin Nieve Negra filmean. Askotariko pertsoneiak jokatu ditu urteotan Darinek. Jostailua asmalaria izan da La Educación de las Hadas lanean, nerabe intelektual baten aita XXI pelikulan, lapur famatua El baile de la Victorian, burdindegi baten jabea Un cuento chinon, eta pilotua Kapitan Kobliken. Lizentziarik gabeko abokatua izan da Karantxon, Apaiza Elefante Blankon, gizon engainatu bat Una pistola en cada manon, eta minbizia diagnostikoatu dioten aktore bat ezurmamitu zuen Truman filmean. Trumanen egindako lanagatik aktore honenaren zilarrezko maskorra eraman zuen duela bi urteko zinemaldian. Lotura estue izan du Darinek zinemaldiarekin eta hainbatetan etorri da Donostiara. Zinemaldiko epaimahai ofizialeko kidea ere izan zen 2012. urtean. Para mí es un placer renovado estar nuevamente en este festival tan maravilloso y tan querido. En donde siempre me he sentido tan bien tratado. Darinek gaur La Cordillera filma aurkeztuko du zinemaldian Donostia saria jasotzearekin batera. Ahora el mundo entero se va a dar cuenta de que la Argentina tiene un presidente invisible. Esta cumbre es importante para todo el mundo. Santiago Mitrek zuzendu eta idatzia, La Cordilleraren historia Txilen dago girotua Latinoamerikako presidenteen goi bilera batean. Argentinako presidentearen rola jokatzen du Darinek, eta arekin batera pelikulan agertzen dira Dolores Fonzi, Erika Rivas, Elena Anaia, Daniel Jiménez Cacho, Alfredo Castro, Paulina García eta Christian Slater aktoreak. Bere ibilbidean erakutsitako dotoreziagatik eta filmetako pertsonaiei emandako gizatasunagatik, merezitako saria jasoko du gaur Argentinako aktoreak Donostian. Ez ustekorik ez da falta izaten Donostiako zinemaldian, eta tarteka Mazurolako butaka saioan ez da ere. Bukaera alde honetan, dagoeneko kritikaren solasaldia gaindituta, ba, bi gonbidatu ditugu, eta batetik ba, urtzi urkizu berriago kazerea gurekin dago, baina bere alboan lagun bat ekarri du, eta eskatuko nioke mesedez azaltzeko zein den.
ba, hemen daukagu Hamaika Telebistan azkeneko asteetan ikusi dugun zokorrizta handia. Gure superheroi berezia ibili dena Euskal Herriko bazterretan eta jakin dugunez zinemaldian ere ibiliko da eta beak kontatuko digu, beak esan beharko digu ze asmo dakan zinemaldian, uste dut orain ere zitaren bat ba omen daukala eta ikusiko dugu datozen egunetan ere ze egiten duen zokorriztak. Egun on denoi, azteko? Egun on, bai. Ez, ba, pixka bat nire jarduna edo jarraitu duna ba, udara hontan jakingo du, ba, bueno, ni ba, jendearen zaintzaile edo pixka bat jendea nola dabilen edo ba, ba, kontrolatzea hortzen ez, eta bueno, hemen zinemaldian jende pila bat etortzea, eta gainera, ez da, ba, bueno, ba, goazen liburutegi batera, eta listo, ez, ba, zinemaldia, izarrak datot, jende pila bat, hor emozioak, orduan ba, jendeak askotan ez dakizki kudeatzen emozio guzti horiek, orduan ba grupiak eta fanak eta guzti horiek ba eman dizaieketen ba infartuak eta gauzak pues pixka vigilatzea eta ba bueno gehiegi ere ez mareatzea jendia eta holako gauzak bai eta gonzara zaintzen dagoeneko fan ultra fan horiek etorri dira bisitari oso distantzia nebengoz nahiko lasai nik uste toengoz jendea dosifikatzen ari dela bere emozioak eta astea aurrera joan ala eta bueno nik uste bai hor gauetako jaietan ba pixka dor ba meskoa juten zaiola baten bati, baina bueno, oraingoz nik uste nahiko txintxoa dela portatzen eta orain dela gutxi ba hor Ricardo Darín kanpoan zeon eta nik esan ai Ricardo ai argentino eta hor jende asko ba ze pentsatu dezaken o ze pasatzen zaioke baina bueno nahiko ondo, gila esan oraingoz nahiko ondo. Laster aipatu dutik izango zura beste zitarik, Arno Schwarzenegger ere hemen inguruan ibili zaigu azken egun hauetan eta ezagir berarekin egoteko aukera izan duzu. Aukera oraindik ez, baina harremanetan egon gea, ze bueno, nik bai baitut nere sareak eta ba aspaldianik ba bueno, Arnolekin harremanetan jarri ginen, ze bueno, iritsi zitzaidan bea gobernadore izan zenean Kalifornian taola ba ba gauza batzuk edo hobetzeko bazituela eta ba bueno eta sortu genuen nola intente bat eta bueno arrezkeo harremantxo bat eta lengoan ba bialdizian mezu bat aber ikusiko ginen ez bai denik esan jode pues lanaren arabera eta bueno aukera badaka pues bai mintzat dago ez da igual nere lagun minetako bat baina bueno ulertzet ba berak eta gainera oraingo ba bere mozorro berri horrekin ekologistaren mozorroarekin ba bueno pixkat igual ba bere bihotza zabaldu dezake geixio eta oso berutzen zaite ja esan aurrean zan ere zein egin egoteko aukera izango duzu. Ba, nahiko nuke Monika Bellucci genean. Ze utzik ere, egia da, baina. Bai, ez neregatik, batez ere, ba inguruan ditun jendearen aurrean, ba bueno, desfibriladore bat eraman dezan eta ba bueno, kontu zibila dila jendearekin, ze igual ba alako batean ba sinkope bat eman dizaioke eta orduan ba kontua, hola, ba dekalogo bat, osasun dekalogo bat emateko eta aurrera horretarako. Bai. Ja, aurkitzen dudan eta ez dakit, ja junden o ez dakit, zuek ikusi ez dut hemendik o ba, hemendik ez zaigu pasa. Ez da torri bizitan. Bueno, ba, nahi bestela, bestela bere managerrekin no hitze ingo eto. Ba, zuzerri modu. Ja. Eta zure bilerak, nezu ikusi izango ditugu? Ba, nire bilerak asteuntakoak igandean. Igandean gabeko amarretan, beti hor Hamaika Telebistan, horre emate ditugu ba, nire aste guztiko ibilerak eta gauzak, eta azkena, ez dakit zein izan zen, hainbeste lekutan ibili naiz, ja nastu zaitutela egunak, orduak eta asteak. Baina bueno, bai, ikusi nahi duena ba pixka zinemaldiaren inguruan, otzinearen inguruan aste honetan ba grabatuko duguna igandean hor. Gaueko 10etan izango da aukera. Zokorrizta, esan bezala, Hamaika Telebistan. Eta urtzirekin jarraituko dugu. Hainbat gomendio emango dizigulako azken egunetan ikusitako filmen inguruan eta berezeki ere, ba bueno, zokorrizak ere jakin itzake, ba ikusi nahi badu eta ba segurtasuna bermatu alitzateko zinemaret horietan. Ze nahi zu esatea, zokorristari buruz beste zerbait, nik uste bai? Bai, iruditzen zaidana da, zokorristak joan beharko luke, bakizue John Malkovich dela epaimahaiko burua, sail ofizialekoa, eta egin beharko zinuke pres pixka bat handiari emateko sari handienak, sail ofizialekoak, ze ez dakit, nire iruditzen zaidan abidez, Reala edo Atletik txapeldunen ligako finalean balego, ba, egongo litzateke jendea eruo modun, hor presionatzen, arbitroei ere, segure, epaileei zokorristak presioa egingo lieke. Orduan, bai, horregatik, orduan iruditzen zait, ondo legokela, hor topatzen baldin bazu jatetxen baten edo baskulinari zenterren, edo hor topatzen baldin bazu Malkovich presioa handiari emateko sariak. Ni gaina hor, bai, presio baino nik uste berez aterako zaiola, zen Malkovich berez euskalduna da. Osea, Malkovich abizena, gero bitx gehatu zitzaion, baina Malko bi dira. Bi Malko, bai, horretik, orduan ba,
Malko Biren odol euskaldun hori agerian geratuko da, eta nik uste bera nahi gabe ere, pun, osea, Handiaren alde egingo dula. Bai, bai, bai. Baina Handia aipatu dugula urtzek ere ikusi duenez, ba nahi dugu bere iritzia jakin eta konpartitu dezala baita ere Zurelako Butakan. Zein da zure iritzia, irakurri zaitugu, badirudi gustatu zaizula, baina pixka desan aldi guztien den. Handia pelikula erraldoia da eta gomendagarria, orain jakin genuen nola Zinemaldirako sarrerak berehala bukatu ziren eta orduan urriaren 20tik aurrera areto komertzialetan Euskal Herriko aretotan egongo denez, nik bakarrik egingo nuke da gomendatu filma ikustea joteko eta gero hitz egingo dugu. Ze gauza gai asko daude Handian barruan, aktoren lana sekulakoa da, teknikoki ere ez dauka inolako aitzakiarik, jaialditan ibiliko da Londresen ibili ondoren gero ere jongo da beste toki batzuetara, zabalduko da nazioartean, neurri handi batean Loreak filmak izan zuen arrakastari esker, baina bai, Handia film erraldoia eta gomendatzeko modukoa iritu zaigu, eta gaina sariren batera emango duna agian Zokorriztaren presioari esker. Eta Malko Beach, hori bai, esan duenez, euskalduna delako. Hala ere, nahiz da... Bai, hala ere, nabardura... Bai. Eta gaina spoiler txiki bat ingoet, ze hemendikan atera eta berehala Handiarekin elkartuko naiz, Eneko Sagardoirekin, eta ia ze kotatzei dan behar pixkat pelikulan inguruan. Bueno, aipatzekoa da, nahiz da urtzikin nabardura gutxen bat dituen eta ez du guztin nahi izan, irakurra duzuela berrian bere benetako iritzia Handiaren inguruan, eta horren bai, aipatu behar dugu, uste dut erronkaren bat duzula Zokorriztaren zatorri bai, aipatu ditugu hain bat artista ezagun, eta baduzu erronka berezi bat, uste dut zaila izango bela kumplitzen, baina ea. Bai, nik proposatuko nioke Monika Belutxirekin irudi batzuk edo irudi insinuante batzuk ekarriko bazenitu beste egun baterako Monikarekin ea animatuko zinateken hori egitea. Bai. Zehaztu dezakezu insinuazioa, insinuazio positiboa, insinuazio negatiboa, insinuazio erotiko festiboa, insinuazio ludiko kirolaria... Bueno, insinuazio erotiko festiboa egin dezakezu Malko Beachekin ere. Esan nahi zut, egin daitekelako emakume batekin eta gizon batekin. Malko Beach aste osoan dago eta aukera gehiago dituzu. Monika Belutxi denbora gutxiago egongo da Donostin, denbora gutxiagon, bihar egongo da Donostia saria jasotzen, orduan bihar aprobetxatu, akuariumen uste fotokola dagola, eta ba, ea, uretara ere ematen duzun. Bale. Baina gaizki esaten da ez da Monika, da Monika. Monika, porque es muy Monika, o sea, berez zeukan senide bat mainoa, eta berez, aike Monika keres, eta gero pues, azkenean italiara juntzen bizitza, baina hasieran hor daude jatorri aragoi darrak. Bueno, abizenarekin Belutxi ere atera liteke beste ondori bat. Bai, hor hain dekan ez dut behitu, baina bueno, interneten bituko eta ber ze nolako etimologia dukan. Bai. Bueno, bintzat, aipatu larun batera arte duzula berenekin egoteko eta ona etorri eta esateko begira lortu dut erronka betetzea. Eta bentxe naiz. Ni saiatuko naiz, ni hitzeko gizona naiz eta saiatuko naiz betetzen. Ba, bukatzeko zuekin, biokin, non filma izan genuen sekulakoa pelikula. Non, hemen, ez. Eta ez. Frantsesez. Ez, sekulako pelikula. Sekulakoa, sekula ikusi gabekoa. Bueno, nik barre pila bat egin nun, eta hori ere Handia bezain gomendagarria. Bai, justu, ba, gure gorko azken bi gonbidatu berezi hauei agur esateko, Gaztazuleko lagunek ere kritika prestatu dute non filmaren inguruan eta hori xekin bukatuko dugu. Zokorrizta, eskerrik asko gure izateatik. Zuei. Animo. Bai, zuei, ez dakazute lan makala eta egun agutan hemen horru hemen jende pila bat pasatzen eta inbeste izar tartean ez zaituzten nola supernova batek hartzen eta alertzen. Espero ez dagoen ez ez, eta urti zure eskerrik asko gurekin izateatik. Eskerrik asko. Eta, esan bezala, Gaztazuleko lagunek non filmaren inguruan prestatu duten bideokritika duzue segida. Eta gaur non ez filma ikusteko aukera izan dugu, Petit Theatre de Paine antzerki konpainiaren ekoizpena. Antzerki konpainia hau ezagun egingo zaizue, Frankoren bilobari gutuna edo Hamlet bezalako antzerlanak ekoiztu izan dituztelako eta sari pila jaso dituztelako. Uh-huh. Eta bertan ikusi dugu ba, Simon Fuchs, bai zuzendari eta bai protagonista ere. Eta zuzendari lanetan ebai laguntza izan du Einaut Kastañetena. Zanera horrekoan komentatu zigunez, honek Ximunek, ba, film hau,
film familiarra da, familia guztia fitxatu du eta hori nabari da. Barne, danak ikusiko ditugu filmea. Eta kredituetan ere bai, ikusiko ditugu danak. Bueno, zera, asko gehien gustatu izan zaiguna, Ximun Fuxen bersatilidade hori izan da, ez? Nabari da antzerki mundutik datorrela. Era bat, bere personaje muturre da nio eramango du oso modu naturalean, eta inongo ba, mugari gabe. Ide asko gustatu izan zaizkit protagonista, zein bueno, gainontzeko aktoren artean izaten dituzten elkarrizketa surrealistak eta absurduak, ez? Baina aldi berean sekulako normaltasunez hitz egiten dutela eta bueno, iruditzen zait gidoia alde hortatik oso ona dela. Aipatu behar dago hasiera oso potentea dela, ematen du videoclip baten modukoa dela eta yeah. Zuke aipatu duzu len hasten dirala denbora guztian ez hitzarekin. Hori da, ez absurdo eta simple batetik, gerora ikusiko ditugun muturreko egoerara eramango gaitu pelikulak. Eta bueno, filmak kontatzen dugu ba Frantzian bakaleratuta izan diran langile batzuen ba egoera bortitza. Bai, eta bueno, hainbat keinue bai ikusi zai izango ditugu, ezagunak ingo zizkigun beste pelikulenak, adibidez, ba bioko intzitu dugu ba estena zehatz batien, La Naranja, Kubricken La Naranja mekanikan antzea handia duela. Ia zuek bai gauza bera pentsatzen duzuen, o... Hori da, eta bestalde, ba, interesgarria da nola ba, langile klasearen eta poliziaren arteko harreman muturriko aportitza eta erabat violentoa kontatzen duen. Bai, izan ere, erakusten duena pelikula da, ba, pertsona normal bat edo inkluso violentzia salatzen duen norbaitek nola ze gaitasuna duen muturreko egoera baten aurrian violentziara jotzeko edo muturreko egoera batera iristeko. Eta bueno, asko gustatzen dugu ba, nola absurdo hori muturreko egoera horiek erabat naturalki landu dituzte. Egoera absurdo batetik bestera edo esketx batetik bestera, nolait esateko, pasatzeakoan ba, pelikula jarrekortasuna, ba, laketa... laketa edo jarritza kosta egiten bai, da lamontu batzutan. Hori da, bai. Hori izan da pixka bat ba, zaindu diguna hori film honen ba, jarrekortasunari jarraitzen, ez? Bai, baina azken batean, ba, bada, izan diteke, ba, zuzendariek transmititu nahi dutena. Izan, kaos puntu hori ere, bada, protagonista, film osoan ziar, protagonista bera, aktorie beraiek ere, kaos hortan bizi dialako egoera latz baten ondorioz. Bai, eta bueno, azkenean, ba, helduen mundu absurdoa kontatzen digu, umeak ere sartzen ditu, azkenean umeak ematen dute... Koherentienak. Koherentienak, hori da, eta gizaki izaten jarraitzen dutenak, ez? Orduan, gomendagarria, zeharo, iparraldeko lehenengo film hau... oso apustu ausarta eta originala. Argiak itzali eta Zurrelako butaka saiari bukaera emateko unea iritsi zaigu. Dakizuenez, sail ofiziala izaten dugu protagonista azken minutu hauetan. Handia filmak hain baleiak ide izango ditu, dakizuenez, larumata bitarte, eta orduan jakingo dugu ea sailen bat eskuratzen duen edota bestelako filme batek eskuratzen dituen sari preziatu horiek. Sail ofizialan ikusteko filmak asko dira eta gaurkoan beste baten trailerra eskainiko dizuegu saioari bukaera eman aurretik. Hain zuzen ere, Diego Lerman, argentinarraren Una especie de familia, filmaren trailerra da ikusi alizango duzuena. Besterik gabe, mi esker, bestaldean izan zareten guztiei eta nahi baduzue, hemen txetopatuko gaituzue bihar ere Zurrelako butaka saioan. Izan ondo, aio! Sí, mamá. Es hermoso. Esto no es lo que hablamos. No nos pongamos tensos, por favor. Piénselo
como una contribución para la familia biológica, doctora. Bájense del auto. ¿Qué pasó? Escuché una criatura. ¡Bájate, voy a denunciar! ¿Sabes lo que me están pidiendo? ¡Calma, puta! ¡Dame, carajo! Con $10,000, nosotros arreglamos. No me voy a ir de acá sin mi bebé, ¿entendés eso? Tuvimos un trato, doctora. Vos estás totalmente desquiciada, yo me doy cuenta. Va a estar todo bien. Por favor, Marcelo.